Kaixo, ongi etorria, zer modu zateki algebraiko hau simplifikatzen? Behar da, arazotxo batekin topatu zera, saiatuko naiz esplikatzen nola egiten den. Lehenengo zer egin behar dugu? Faktorizatu, ezta? Orduan, begira ze gertatzen den. Ken eta biak karratua dira. Orduan egiten dugu erantara. Gehi eta ken, eta orduan jarri. Hau dator isa bider isatik, eta hau dator 6 bider 6tik, 36 dela. Eta behan, behar dute isa, letra, horrak atatzen dugu faktorea. Isa, bientzako. Maila txikiena bat da. Zenbaki ezin dugu atera. Orduan, gehiatuko ditzaiuke barruan, 36 bakarrik, isa gabe, ze 36 isa, zati isa joaten dira, ken, eta dugu, isa berriru, zati isa. Hemen bat da, beraz, isa berri. Horren behi egin dezakegula, ezta? Faktorizatu dezakegu. Karatua, ken. Horran, izango dezakegu erantara. Goian dugu, lehenko berdina, behan, isa aurretik, eta horren bi parentesi jartzen ditugu. Gehi eta ken. 6 bider 6, 36, eta isa bider isa berri. Orain, kendu ezakegu zerbait, bai, parentesi hau eta hau berdinak dira erabat. Baina, beste parentesi honekin ez hori gertatzen. Hau da, isa ken 6, eta hau da, 6 ken isa. Honea pasatuko dut hobeto ulertzeko. Isa ken 6, eta behan, isa bider, 6 ken isa, parentesi hau ezin dugu kendu. Zergatik? Zeinuak aldatuta dituztelako. Badakigu zeinu aldatzen? Bai, kenketaren propietatearekin. Gu baldin badugu adibidez, ken, eta hemen, bi, ken bost, parentesi hau bat kendu daiteke. Barruko zeinu aldatuz, ezta? Orduan, bi hau da minus, eta hau da plus. Jartzen badiot parentesia, behira zegatzatzen den. Zer egin dezakegu? Aurkakoa jarri. Nola? Egiten duguna da, zeinuak aldatu, eta ken bat aurrera jarri. Orduan, hori ingo dioguni. Egingo duguna izango da, zeinuak aldatu, orduan hau da minus, eta hau da plus, eta horren ken bat. Aldatu diot. Eta behan dugu horrela. Galdera, hau eta hau berdina dira? Bai, ezta? Kendu ezakegu? Bai, zergatik, ze batuketak eta kenketak trukakorrak dira, zeinuak mantentzen baditugu. Esan edut, minusiru gehi lau, edo lau, keniru, berdina dira, zeinuak mantendu ditugulako. Orduan, aldatzen dugu, 6 ken isa, eta hemen da, isa, 6 ken isa. Horren bai kendu ezakegula. Eta behan, eta zer jarriko genuke? Behan, isa, goian zenbaki bat jarri behar dugunez bat jarri dugu, eta ken hori nun jarriko dugu, aurrean. Hau izango izateke, zatiki algebraiko honen simplifikazioa, eta honekin bukatzen dut, beste bat arte. Agur?